Bat, hiru. Ba hori da. Zona izan dut abestaldera itzuli dio pelota. Ba hori da, Ari. Kolorez, kolorez, Berriro, zein gogu, egin guz supertxarra da. Kolorez, kolorez, Eta mundu guztia, koko, kaixo, kuadrilla. Kaitzo. Ze rollo honean gatozen gaur, Gaur, eske koloreak aldarrikatzera gatoz. Aritz, eta zuk lortuko duzu txuri eta beltzetik ateratzea? Bueno, nik gauza bat esan behar dizuet. Beltza eta txuria, koloreak direla. Baina badaude kolore biziagoak, ez? Bueno. Adibidez, nahi gure reportariaren kolorea rosa. Kolore bizi-biziak eta beti ezberdinak astero gomendio bat minutu batekin. Eta txalentxa. Kimetzka laskerra. Eta gonbidatuak. Xiui Vitor Records! Pau. Da, beraien A bera, bestia, ja, bai, noski. Bakizu zer izan zen atzo? Zer? Hortzadarraren nazioarteko eguna. Bai, begiraritz, hemen Euskal Herrian asko kesatzen gara, euri asko egiten duela, baina privilegiatu batzuk gara, ze horri esker ostadarra ikusi dezakegu. Zuk ikusi duzu inoiz ostadarra, baina hasieratik bukaerara arte, osorik. Zuk hortzadarraren amaira ikusi duzu? Bai. Leprekan bat zegoen bertan? Biduarekin? Ez aritz, baina izugarria da, Zema kolore, gaude ostadarrean? Zein, uste dut, zein da zure gustukoena? Beltza? Beltza ez dago ostadarrean, aritz. Zurea? Asmatu. Gorria, ez da Bai. gorria, noski, bai, gorria. polita. Ez dago natura bezain gauza, koloretxo horik, Eta gero gu gara gure ingurua iluntzen duguna. Bueno, baina, a ber, zuri beltza gustatzen bazaizu. Baina gauza bat da, ze kolore gustatzen zaigun, eta beste gauza bat da, ze kolore gorpuzten dugun. Zu izango zinateke laranja. Laranja. Horria holan boteretsua, pasiozkoa, eta horia alaia. Niz esango nuke, A ber, zuzarela morea. baina more argia ala more iluna. Morea. More argia da lila. Egia da. Zu morea. Morea. Intentsua. Eta bakira, iluna dirudien arren gertukoa da eta atsegina. Eta aritz, nahi gure reportaria ze kolore izango litzak. Arrosa. Bai. Hola, kolore argia, freskoa, ez da pispireta, bizigarriz, Bai. Naia oso koloretsua da, baina bere reportajak are koloretsuagoak ikusiko dugu. Bai, aurrera! Kaixo bikote, kalaskara artista ugari etortzen dira, baina gaur denetatik egiten duen artista bat daukagu gurekin. Ongi etorri kalaskara, Joan. Mi esker. Esan dezakeguztu aktoreaz aparte, moda diseinatzailea eta ilustratzailea zarela ere, Esan daiteke? Erakutsiko didazu ekarri duzun guztia. Den. Gustatuko litzaidake lehenengo irabazi arteren inguruan hitz egitea. Zuzen bat urterekin hasi zinen. Ba, nintzen 11 urterekin, oso txikia. Telesaian hasi baino lehen, pila bat aspertzen nintzen udaran. Zer? Pertsona arraroa naiz. Pantalla barruan ere oso bihurria zara, baina kanpoan... Amonak, siesta itezunean, maratziak iten ditu paretean. Osea, margotzen duzula txiki-txikitatik. Bai. Bueno, ba, hau da, txikitan egin un marrazki bat. Norretan dago inspiratuta? Usten nire ama. Nere ama? Nere ama. Ah. Fantasia, ipotxak. Asko gustatzen zai epoka ezberdinetako marrazkiak egitea. Ibez, ba, hau. Wow, eske, klaro, kontraste handia dago. Bai. Eta imaginatzen duzu inoiz alfombra gorri edo zinemaldi batera jun zuk diseinatutako zerbait egin. Bai, eske ni oso ameslaria naiz. Mira, hemen ditut, nik txikitan josi nituen panpinentzat arropatxoak, pijama konjunto bat. Abururako da. Kamisoia, bigona, Eta gero zuretzeko gauzak egin dituzu inoiz? hau, Wow. dagona. Modatik ipuinetara pasagea ez? Bai, hau izan zen gau beltzean egin dituen batzuk, eta gero hau gabonetan. Bueno, Joan, orduan badakit, irabazi arteko denboraldi berriko jantzitegian nork egingo duen, Bai, nahi ilusio handia ingo litzartik, Eta ni datorren astean saltsa gehiagorekin itzuliko naiz, mila eskerrik usteagatik. Ongi zan eta musu pila. Aio! Naia beti artista inguratuta eta kolore inguratuta, Bueno, hane, bezu ere beti kolorez inguratuta zaude, Bai, badakizu Bueno, orain niri ez, hasieran beldurra ematen zidan eta lotxa pizka bat hain kolorentzu janzteak. Bai. A ber, niri gustatzen zait. Bueno, lasai aritzu, kanpotik nahiko iluna joan arrezun barrutik kolore asko daukazu. Pertsonalitate handiko pertsona naiz. Ni, baina alere txikitan, margo kaxan naiz eta kolore asko egon, ni kolore batzuk bakarrik erabiltzen ditu. Bai, zazpergarria hori ez, aritz. Batzutan, ume bereziak daude, ni nahiko berezia nintzen, eta beti galetzen ziaten, zai txikitzu hori, zai txistara olakoa. Bueno, naizelako olakoa eta punt. Eta punto. Eta punto. Ondo esan da. Bai, baina orain begira, pauma bat, baino koloretsuago. Uma? Indio jar bat, baina kolore asko. Garen bezalakoan izaten jarraitu behar dugu? Hane kolore berri batekin margotuko duguna da, minutu bat gomendio bat, eta gaur dator gurekin Itzeder Fernandez. Aurrera. Kaixo, Itzeder naiz, eta nire tartetan koreografia berriak ikasiko ditugu. Oraingo honetan, kolorez beteko dugu koreografia. Hasiko gea, jungo gea eskuinen.
1, 2, 3 eta 4. Oain, 1, 2, 3 eta 4. Txalo, jarraitzeko ingogunak izango da 1, 2, 3, 4 Bob Esponja eta gurutzatu, ireki, gurutzatu, ireki. 4 ipurdi ingo ditugu 1, 2, 3, 4 eta orain aurrera, atzera, bi aurrera, atzera, aurrera, bi atzera. Listo, bagoaz. Nahi dut koloretsu gojan. Ui, ze sorpresa hori, Bai, ze ondo bai, ari. bai. Begira, zerrekarri dudan. Honekin jakingo dugu, lepoan jarrita, ze kolore den zure azalarekin bat datorrena. Hau lehenko egunan Robert Pattinson egin zioten. Bai. Ez, hau ez, bat ere, ikusten duzu. Kenduko ditut betarrekoak. Nahi baduzu, baina ez da beharrezkoa. Ez du dela lo askorik egin. Argi eta garbi ikusten da, hau ez. Wow! Wow! Ez que argitzen dizu begia, azala, ilea, horia. Osa, ematen du gaizorik dagoela, ez, hau ez. Eta bapatean, txan! Wow! Ez que itzelaritz. Txantzen mago bat. Super ondo, gaizki. Bueno, orduan ane, ni prest kanpotik koloro gehiago jartzeko. Bueno, eta kanpoaldea aipatu duzula, Bai. joango gara kanpora nire challenge ikustera. Zure challengea? Bai, koloreekin zer ikusten dut. Kolorekin? Kaixo, kaixo! Kolorez inguratuta gaude, baina zer badakigula inguratzen gaituzten elementu guztiak zein koloretakoak diren? Ikus dezagun, goazen! Zeintzuk dira zuen izenak? Ainhoa, Dani Oiana. Camila, Julia. Laida, Arene. Daltonikoa da norbait? Ez dago konprobatuta. Ikusiko dugu. Lehena da, zein koloretakoa da Eiffel dorrea? Beltza, Bai, bilatu. Nosketa. Grisa. Beltza. 3, 2, 1... Zuria. Marroia. A ber, grisa. Marroia. Aurrengoa. Googleen letren koloreak. Hainbeste ordu interneten, ingo dugu, ezta? 3, 2, 1... Berdinak. Berdea daka. Gorria, urdina, horia eta berdea. Zuk txuria. Txuria la horia. Ah, bueno. Ez kopiatu, Julia. Urdina, gorria, horia eta berdea. Punto hemendik. Irabazten doa, Doriren koloreak. Nemoren bila pelikulako Dori. Ez dakigu ze kolore den. Kopiatzen ari zarete? Ez. 3, 2, 1... Urdina, beltza eta txuria. Horia ez? Horia ez. Urdina, beltza eta txuria. Bilatuko dugu. Horia ez. PlayStation mandan agertzen diren formen koloreak. Jolasten dugu PlayStationera? Ez. Jolasten dugu PlayStationera? Ez da, batez. Mythic PlayStationeko koloreak. Go! Zaudete konektatuta. Bikota ezarete. Ez. Urdina, arroxa, berdea eta gorrea. Puto zuretzat. Bueno, saiatu gara. Bai. Ondo pasatu duzue? Super ondo bai. Bueno, ane, ba, listo. Ya está, koloreak tal, egin ditugu, orain bakizu, falta zaigun gauza bakarra zer den, gonbidaturen gana joatea. Badakizu gonbidatuak asteburu honetan Seid Festen egongo dira, Nik uste dut urduri ongo direla, zuk ze uste duzu. Ba, nik uste dut baietz, Baietz, ezta? baina, bueno, gogor zapaltzen dute holtza, Energia zetorriko dira. Bai, nik uste dut baietz. Eta kolorez? Ez kolore beltza, zube zala, Ni beltza, bezala. grisa eta... Horrela jazten dugun jenteak normalean gero neko, plan. Gaurkoan Kalaska hankaz gora jartzera etorri dira Jurgi edo Arbe eta Zabi Zilibito Records taldekoa. Ongi etorri bikote, zer moduz? Ongi. Ongi? The Chill. Bai. Bai. Zilibito Records 2022an sortu zen, 2023an zuen lehen diskoa ateratzen duten ja, Astapenak diskoa. Eta gero, bigarren diskoa ateratzen duten 2024an, segituan ere bai, Deabruen doinuak deiturikoa. Entzun dugu egiten duzula bachata, hyperpop, de repente trap. Nazketa hori nondik dator? Segi izatian musika berastasun desberdin asko dut. Adibidez,
nik entzuteutena, pues ez da, Jurgik entzuten berdina igual. Nik nahi baduta besti bat iteunik, eta sartu nahi batzu sartzen zat, eta bestela ez, eta ez da ezer pasten ze hori. Eta bestiak norberaren bizipenetatik kontatzen dituzue, edo asmatzen duzue historio bat? Nik zango nuke pixkat denetik. Askotan, hori bai, igual aldelain errepikakorra, ze... Ez dako askoz gehiago kontatzeko, osaga, hoi hartzunekoak, 18 urte jugu eta gutxi gehiago. Eta denak berdina itugu, denak elkarrekin gelditzen gaur duen gure esperientziak ondokoanak ere bai badia. Baina hor sinergia asko ere sortzen da zuen artean, idazterak orduan eta horrela. Agian, Eta bakoitzak taldean baduzue lan konkretu bat. Hasieran bai gehiago, inoain... Nok egiten du dena, venga, esan. Bueno. Eta narrezkakeatzen da gehien, hori jakin nahi dugu, bai. Ni leheno bai, oain ja ez. Nik zan behar dutena zela ezertaz konturatzen, osea... Ez non abeste egun, ez noiz, osea, ia zan bastante... Zara, eraman nazatela. Bai, bastante eraman nazatela kaos. eta egin dezatela behar dutena. Portabak eta albuman diseinu guztiatola utokindu. Oso polita, Juan ikustera, dena gorria, horrela. Bai, bueno, eki raro hitzait bizkat, hitzaitia da ez behitean egin. Kamarari. Zuek ere berdina dut, egin hori zuna da. Claro. Oso, ondo. Boren kalera goaz. Guaten kalera. Kaletik galdera bat daukate zuentzat. Zue guzti mutia zeate, kolaboratzaileek ere mutiak dira, noizko emakume bat. Pues nik de hecho pentsatu nun. Minen hola behitzen jartzen za Gipuzkoara eta Bizkaia eta Arabarare baita ez dara ez du emakume asko gure musika mota iten dutenak ez dara. Mira, ez, pues, Nafarroan Safu taula do, eta... Nigre Safu zango nun. Oso rapera da taula, eta nahi gustatzen dure rolloa taula, eta nola raperatzen taula. Gero ere bai, introko testua gure kursoko neska batek intzun, gure laguna, Malen. Oso ondo, idazten dugu esan. Bai, liburu bat, daka taula. Bale, kalera goaz berriz beste galdera bat bautela zuetzat. Zuen taldeki letrak irakustean oso lotxa sentitzen zuen. Hau jende benetan galdetzeu. Bai. Gauza, gero agertuko da. Agian, orain dela denbora asko atera zen. Aurreko diskoko kantasko gauza lotxan nahi matia. Bai, nire bai. Ez berri zen hau bate gustatzen, tio. Osea, nire partia entzute dut eta belarriak mozteko gogo amaten hau, tio. Kalera goaz iritziak eskatu ditugulako, ea zuen kanpo izaera, barne izaeraren antzekoa edo bat egiten duen. Kanpotikan jatorra emate eta barrutikan bai jatorra naiz. Barrutik lotxatia naiz, kanpotik bai hori naiz da. Bai, nik usteet kanpotikan igual ematen dula asko hitz egiteetela eta, baina gero lagun artean agonian pixkat isiago naiz, gehiago fijatzen naiz gauzetan. Ba, esaten jatze, formal, ez? Jantzen naizela. Nolan babetxatu dute iton bat naizela, baina berez ni barrutikan pertsona osalai bat naiz. Bai, moskatzen dit. Bueno, kanpotik bastante animatu emate eta barrutik izaera ere bastante fisteoka eta beti animatzen naiz lan guztitako eta fiesta guztitako. Da, oso gustu duzue hori, zuen barne izaera, kanpo izaerekin bat atorrela? Nei gustatuko zin pentsatzea baiet, osea... Nik esan beharra daukat, kontzertuan ikusi ditudala, eta mendu de superlasa, baina estenatoki gainean, dira, beste pertsona batzuk, Salta matxingo batzuk. Show egin behar dare bai. Show egin behar da, ez? Bajo lazaren txanda iritsi da. Kimetz, etorriko da? Gora! Pagoaz, gora, ale! Kaixo nire kalasker maiteak! Kaixo, Kimetz! Ondo! Bueno, aizue, Deabruaren doinua zaritu zarete, baina badakizu hemen deabrurik handiena, ni naizela. Eta gaurkoan, zilibitua hemen daukat nik, ze arbitroa bilakatuko naiz gaur. Kontua izango da, zelai bat izango duzue, bi zulorekin eta buru hortik sartuko duzue, eta hankak erabili gabe, putz egin beharko duzue pelota zulotik sartzeko. Bueno, aizue, bazuek pres bali mazaudete, eta zuek ere bai, bazen jolastera. Bueno, bikote, ikusten duzue hementxe, futzbol zelaia, zer modu zabete? Bikain. Bai, birikak prest, entrenatuta. Oso entrenatuta. Eta badakizue, iskinetako zuloetan sartu behar duzu, beraz, sorte hon bioi. Bale. Hementxe, nire zilibitoa. Giro, bat. Eta pelota lehenengo putza izugarrizko egin du aritzek, baina ala ere bere aldea... Epa, bueno, azkarraritu zara, baina zuzaritu zara, entrenatzen ala. Entrenatu egin du. Eta aritz fuerte hasi da orain baina bere aldean dago pelota eta sartzear dago, baina oraindik ere errebantxo egiteko aukera badauka, buelta eman dio eta bestaldera joan da pelota, baina Xabikor jarraitzen du fuerte putza egiten eta berriz sartu du. Bueno, aritz. Bigarren aukeran ere. Bueno, ikote, iritsi da zuen txanda. Prestat zaudete? Bai. 3, 2, 1.
Haneko gorputz egin du, baina Jurgik berriz ere fuerte itzuli dio, eta aurrera doa, berriz ere kanpoz aldatu dira, eta berriz aldatzen hor txari da burrukan bien artean, eta Hanek gogor diardu, eta kanpora joan da pelota hortxe beste bat. Eta gola sartu du Hanek oso ondo, hortxe beste pelota bat, Jurgi eman egurra beste bat sartu dezakezu, benga ba, horrela empate egingo duzu, benga, eta Hanek beste bat sartu du oso ondo, Jurgi hau da zure aukera hirugarrengoan, bai, eta ia sartu du gola, baina azkenean ez da sartu, eta Hanek berriz ere taldera eraman du oso ondo, sartu du. Eta beste bat ere ia sartzerak, baina ez, Hanek defentsa oso ona izan du, eta beste aldera itzuli dio pelota, baina berriz ere Jurgi topera itzuli dio bere aldera. Eta ia sartu du, hortxe da hil tentsioan, eta beste aldera itzuli dio pelota, eta kanpoa hautsi egingo dute, baina bueno, gola sartu du Jurgik, eta azkenengo pelota hortxe daukazue, eman egurra bikote, eta Jurgi, esango nuke, irabazi egin duzu da, zorionak. Mareatu naiz, eh? Nire bai. Espero dut etxean ere ondo pasa duzuela. Muxu erralde bat, eta hurrengo astera arte. Agur! Amaitu da Kalaska gaurkoz mutilak zelan egon zarete? Ongi, gustua. Bueno, eta zuek gogoratu Zilibito Records jarraitzea bai Spotify, YouTubeen, kontzertuetara joan, bihar Seid Festen eta Tolosan egongo dira, beraz, sareetan, Aritz ere, ANP hemen, Kalaska, Makusi, badakizue. Eta bakizue, hurrengo astean, Kalaska gehiago non? Hemen, aio! Agur, agur!